Durangoko azoka Euskal Kulturaren plaza da, sortzaileen plaza, eta aurten ekimen berezi batekin etorri gara. Aurtengo azokan Euskal Wikilarien Kultur Elkarteak eta Azkue Fundazioak alkarlanean fotokol bat montatu dugu. Zergaitik, bost egun honetan hemendik pasatuko diren euskal sortzaile guztiak gonbidatu nahi doguzelako gugaz argazki bat ataratzera. Euskal kulturako sortzaileen argazkiak behar ditugu eta beraz, animatu eta torri, hemen egongo gara zuen zain argazki ataratzeko. Zein da gure helburua? Argazki guzti horreik Wikimedia Commonsera igotzea eta gerora guztion elkarlanarekin euskal kulturaren inguruan Wikipedian dagoen informazioa osatzea eta beraztea. Oso gauza sumea da, bakarrik behar duguna da, zu guztiok hemendik pasatzea eta argazki bat ataratzea. Beraz, animatu eta torri, zain gauz!